elkarrizketen txokoan, eta gaur gurean dugu Jon Kaban! Irudi batek, hitz batek baino askoz ere gehiago adierazten duenez, ikusi ezagun hurrengo bideoa. Hego-ekialdeko Asiar Jokoetako basure garaipena ikusi dugu, urrezko domina eta errekorra. Nola sentitzen zara? Bueno, momentu hortan desestres maksimo bat izan zen. Osea, hoita gero, eta hoi oso ondo bat zen. Espero genuna baino beto. Eta Jon, duela hilabete, Asiako indoor jokoetan, 5. geratu zara, 60 metro esietan. Hori fuerte, da. Bai, eskerrik asko. Urte oso nahi izan duzu, Jon, baina nahiko nuke ere bai hitz egin, 2024an Joku Olinpiarretan egin zenuela, gero hor min hartu zenuen, eta hor geldialdi une bat izan behar zenuela, baina, bueno, errekuperatu zarela eta orain zaudela guztiz osasuntsu eta topera hor, zu nola bizi izan duzu guzti hau? Pixka zaila izan zen, ze azkenen, igual momentu hobenetatik, momentu txarrenea pasan nintzen, egun baten. Bai ondia momentu batzuk, hor aldapagora pixkat zaila. Bai. Pentsatu izan duzu ustea. Bai. Kaleko jendeak galdera badauka zuretzat, beraz, entzungo dugu. Zer esango zenioke orain lesionatuta dagoen norbaiti? Ze batzutan nahi deu ja sendatu, orduan pazientzia eta buruakin aurra jutea. Bakarrikan borrokatzea zaila. Orduan lagunak edo entrenatzeia edo norbait behar da. 2028an Los Angelesen izango dira Joku Olinpiarrak, hori helmugatzat dugu, ala? Bai, gaina zarea gutxienekoa egitea esperoet. Gustatu zait konfiantza, bai, noski bai. Hola ibili behar da. Noski bai, horrela izan behar da, bai. Jon, zu 3 urterekin iritsi zinen Gipuzkoara, Harrera etxe batera, gero 9 urterekin Harrera familia batera joan zinen. Agian hitz egin dezakezu pixkat garrantzi hortaz, Harrera familien garrantzi hortaz? Ume asko gaude, eta horrek esan nahi du Harrerako pixutan tokia gutxitzen diguala. Orduan, bai behar da. Bai, behintzat larrialditakoa edo beharrezkoa da. Bueno, mendik familiak animatzen ditugu Harrera familia izatera. Hori da. Bueno, Jon, kalean beste galdera bat badute zuretzat. Entzungo dugu? Venga. Herrialde batekin pikea daukazu. Bueno, zeo ze badago. Azkenen besoa nahi gabe igual luzatzezu, eta orduan hor kontaktua dago, eta nahi egiten da, edo nahi gabe, baina gero? Batzutan izan da nik ez, Nere kontra indue, eta nahi momentun jarri nintzen zutan. Noski. Bai. Nik uste nuen... Zuk gaitu guri, gukoako gara defendatzen. Jon, badakigu olimpiar atleta askok dutela tatuatua eraztunak, olimpiar jokoetako eraztunak. Hementxe. Handiak dira gainera, bai. Berriro bueltatzen bazara Joko Olimpikoetara, uste dugula baietz, ez da? Egingo dizu beste bat? Domina balima da, bai. Atxaz izen korrika eta kalean ibili gara iritzia galdetzen, ia jendeak nun egingo duen korrika. Hori da. Ikusi nahi? Bai, nik bai, gusi nahi. Nik aurten ere korrikan parte hartuko dut, betzi bezala. Bilok Zarauztarra gea, urte horitu dugu korrika, eta gure tramo izatea Zarautzen hasi, da Alto Doriotik Goria iritsi, eta hor gero berriro buelta. Ezta? Hogeita bestela, depende direkzioa. Aurten, Irunen edo Donostitik pasatzen baldin bada, saiatuko nintzateke korrikan parte hartzen. Zuk, Jon, baduzu korrikan parte hartzeko asmoa? Edo parte hartu duzu inoiz? Noiz bai. Nere kuadriako igual juteia Iruratik ez dakino baino. Eta ni pixka bai. Egin daiteke ez da, tramo labur batean, edo kilometrotxo bat, edo... Baina asko ez. Gainez, Leicester mundialakat, orduan... Zaindu behar zara. Edo lekukarekin agian eraman dezakezu. Ez. Gustatuko litzaizuke? Bai, politatu bat. Aurrerago Euskaraz eta Filipina errepresentatzen ez da hemen ere. Hori da. Polita izan daiteke.